Kaixo dan hori bekiko bezala, etorri naiz zuen ikastolara, ekarriten opariak zuentzako. Baina opariak daukazue zergaitik, ondo portzatzen zarelako, asko ikasten duzuelako, zintzoak zarelako, eta euskera egiten zuelako non, ikastolan, kalean eta atxean. Orain nago hemen zuekin musuko barik. Nago nire laguntzaile, grabatzaileen alboan, baina daukagu segurtasun apur bat. Batekizu danok nordan Olentzero. Hori ikaskina, diserduna, tripe edo zabal handiduna, eta jatorra. Olentzero bere bordatxoan korta bat dauka. Eta alboan eremu eta landak. Eta bertan bizi dira pilo bat pizti edo abere. Eta zelan ez, nire laguntzailea handienak, astotxoak. Dorre daukatez lau, txiki, gudari, bizkor eta mendi. Beren lana da ikaz egitea. Baina urtean behin, egun baten, beren astotxuarekin joaten da ikastolara opariak eramaten. Olentzeron bidean erolitekez arazo edo eragozpen asko. Eguzki beroa egiten badu daundia, bera gerazituko da beren txapel haundiarekin. Euri zaparrada egiten badu, bera gerizatuko da beren gordesola edo aterkiekin. Inestuek edo trugoiak egiten baduz, bera gerazituko da bere astotxurekin aterpe batean. Eta alanda guzti ere euki arazo asko, berton dago Olentzero zuentzako opariekaz. Ni naiz argitzuen laguna handia, eta berak kanta polit bat dauka. Arrimuriza, bero, hautsak egin euskaraz, orain eta gero. Eta gero, badago beste abesti polit bat, dana pintxo gure txakurra da. Baina nik daukat txakur txikitsu bat, oso polita da, beran izena da Koska. Eta beran omenaldian aldatu dut pintxo Koskarekin. Koska, koska, gure txakurra data, koska, koska, bere izena du. Zuri beltza data, ez du koska egiten, begi baita izten du, olastu nahi badu. Da gero dau beste kanta oso polit bat, da niretzako, Olentzerorentzako. Baina hori kantatuko dugu beste egun baten. Aurten ere, eukidu gure euskaraldia. Horretarako, Itxaraponeko ikastolak euren lehioetan jarri dute euskaraldien alde izena itxaropenaldia. Dakizuenez, euskara da Europako hizkuntza antzinakoena. Oinikarren berba egiten dana. Eta bakartu bakarra. Entzutea daukazula kanta polit bat. Gure hizkuntzan ganean, euskaran ganean. Eta horre dauka lelo txiki polit bat. Hasi etxetik eta kalera. Hasi kaletik eta etxea. Begiratu orain, musuko bat nagoela. Hori da, eurten etorri dalako geizo txar bat. Daukana izena COVID. Eta oneri geizoari irabazteko zer egin behar du? Eskua garbitu ondo eta antzamarrak. Mokusua, ni danoten moduan ipinita, baina ondo ipinita. Eta berba egiten dunean musukoarekin hartu tarte bat zeuen artean. Ia kentzen badu geizo hau. Euskal jendeak egin du kantatxo batzuk honen ganean. Dauren artean dago lelo txikitsuet dana. Ez negar egin, gu elkarrekin. Eskerrik asko hemen zagozen irakasle, ikasle, laguntzaile, arduradunak etortzeagaitik honen egunera. Eta zelan ez, hemen ez dagozen zenite danak. Eurentzako bere izan dila eurten Gabon soldiuntzu bat eta urte berrion danontzako. Mosu handi batzuk, besarkada handi batzuk, eta ondo izan. Datorren urtera eta eskerrik asko.